Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Egunon, gaurkoan Pirinotara hurbildu gara, zehazki Erronkariko bailarara. Hemendik Santa Barbara mendia igoko dugu, Erronkari herritik. Guztira 12 kilometro izango ditugu. Erronkari herria 740 metrotara aurkitzen da. Beraz, Santa Barbara 1475 metrotara dagoenez, 750 metroko desnibela igo beharko dugu. Erronkari herria ezaguna da Julian Gaiarre hemen jaio izan zelako, eta ez bakarrik horregatik. Bere etxeetan edo teilatuetan arkitektura bereziak dituztelako. Hemen orain gure motxila hartu eta poliki-poliki Santa Barbara mendia igotzen hasiko gara. Bagoaz! Erronkari herritik atera gara eta dena maldangola marka hauek jarraituko ditugu, bai? Gorriak eta laranjak direnak. Bidean barna ere ito ugari daude. Beraz, nahiko erraz dago bidea jarraitzeko. Ikusten duzuen bezala, eguzkiak gogor ematen du, beraz gogoratu krema motxilan sartzea eta ura hartzea herrian. Bagoaz! Egunon adiskideok, gaurko egun honetan Erronkarira hurbildu gara. Nire atzean, Atuzkarratzeko mendigunea.
gure helmuga izanen den Santa Barbarako tontorra ere gure begibistan dugularik. Santa Barbarako mendizerra, Bintze eta Ezka ugalteak erdibitzen dituen ur banalerroa litzateke. Eta halaber, Erronkariko 7 herritatik 5 banatu egiten ditu. Iparraldean Uztarrotze, ekialdean Izaba, Urtzenki eta Erronkari, eta mendebaldean aldiz Bidankoze. Mendi hauen magalak basoz beterik aurkituko ditugu, eta tontorrak aldiz altitudeko larrez beterik. Ugatzaren presentzia hemen ere oso ohikoa izanen da, eta saio honen ataltxo bat ere, animali honi dedikatuko diogu. Finean, beste behin ere, saio edo ataltxo honen helburua izanen da, zuen etxetara nolabait ere gerturatzea, hemen, Erronkariko baiara honetan, aurkitzen aldugun basabizitza, landaredia eta finean ekosistemak. Beraz, onkixin oroei eta goazen mendira. Gure zonaldean barna, ezkai espezie asko ikusten alditugu mendian barna. Kasu honetan, ezkai honetan, hainbat intsektu ikusten alditugu landaretxo bakar batean. Lepidopteroak eta beste hainbat intsektu haien lorez elikatzera etortzen dira, hauen usain nolabait ona dela eta. Intsektuak loreen polinizazioan jakina denez oso garrantzizkoak dira. Eta badirudi, azkenengo urte hauetan, landa eremuan erabiltzen diren kimiko desberdinen bitartez, hauen ugaritasuna edo jaisten ari dela. Beraz, gure intsektuen biodibertsitatea zaindu nahi badugu behintzat, landa eremuan isurtzen diren herbizida eta bestelako intsektizidekin kontua izan beharko dugu. Halaber, intsektuak ere elikadura trofikoaren oinarria dira. Beraz, intsekturi gabe, gainereko animali askok nolabait elikadura bermeri gabe geratzeko arriskua izango lukete. Erronkariko ibasak despoblazio prozesu nahiko handia jasan zuen, aurreko mendeko erdialdetik hasi eta gaur egun arte ere iraun egin duena. Horrela, lehenago labore edo nekazalurrak ziren asko, gaur egun basoan edo sastrakadian nolabait bihurtu egin dira. Horren adibide dugu, hemen atzean dugun trantsiziozko baso hau. Nolabait, Euskal Herrian baditugu 3 pinu espezie autoktono. Pinu beltza batetik, Alepo pinua bestetik, eta hemen atzean dugun pinu gorria, 3. Pinu gorria espezie pionero bezala jokatzen du. Nolabait, eguzkia ongi aguantatzen duen heinean, lehenago hazten den zuhaitz espeziea da. Honen ostean, trantsiziozko baso honen ostean, oihanpetik hasiko dira hazten, itzalean, jatorrizko basoaren espezieak. Adibidez, leku honetan, pagoak edo izeiak. Baina, nolabait argi eduki behar duguna da, labore lurretatik eta jatorrizko basora arte, hainbat trantsizio ditugula. Eta baso edo trantsiziozko baso hau dela segida ekologiko honen nolabait lekuko bat. Gure lankideak Santa Barbara mendian eta honen natur inguruetan ibili dira eta gu gaurkoan Erronkariko herrira etorri gara. Erronkari Nafarroako ipar ekialdean aurkitzen da, izen berdineko Baiarako herri nagusiena da, Iruñetik 80 kilometro ingurura dago eta gutxi gora bera 200 biztanle ditu. Orain beraz, zubia zeharkatu eta goazen herria ezagutzera.
apurka basotik irtengo gara eta orain landagune batera helduko gara. Hemen hasi garaia inguruko parajeak ikusten. Atzean zehazki Monreal edo Elo mendia ezagutzen duguna ikusi dezakegu. Hemendik aurrera gure tontorra ikusten dugu. Poliki jarraituko dugu gure bidearekin. Iritsi gara gure tontorrera, 1464 metro dituena, Santa Barbara. Esan bezala, Erronkaritik hasi dugu ibilbidea, eta lehen 2,5 kilometroak oso gogorrak dira. Esan bezala, itoa jarraitu behar dituzue. Behin larreetara heltzen zaretenean, 360 graduko ikuspegiak dituzue. Alde batetik, Zaraitzuko bailara guztia ikusten da. Beste aldetik ordea, Pirineoak eta Erronkariko bailara. Hemen atzean, Erronkariko baiaratik Ezkaurre ikusteko aukera daukagu, eta ez bakarrik Ezkaurre, baita atzean geratzen diren Petretxema, Hiru Erregemaia edo Oinamendi mendia. Hortik atzera, Iruñerri aldean dagoen bailara guztiak ikusteko aukera daukagu. Adibidez, Elomendi mendia bere antenarekin edo 6 puntu altutatik ikusi dezakeguna. Ondoan ere, Izaga mendia ikusteko aukera daukagu. Bestaldean berriz, Zaraitzuko bailara osoa ikusten da, eta argi eta garbi ikusten dugu, hori mendia lehenengo 2000 dela. Izan ere, horratzean lainoak sartuta baitaude. Hemen Erronkari aldean eta ikuspegi eta eguzki honekin ikusten duzuenez parajeak ikaragarrizkoak dira. Orain hemen 11 hartu eta gure bideari buelta emango diogu. Lehen esan bezala, lepo batera helduz eta zirkularra osatuz.
Beraz, nekazal aktibitatearen utzikeriaren ondorioz, pinu gorriez osaturiko basoak ugaritu egin dira Erronkariko zonalde honetan. Naiz eta esan bezala, nolabait baso hauek trantsiziozko baso batzuk besterik ez diren, eta mendik behitik, epe ertain batean behintzat, jatorrizko basoa sortuko delarik. Pinu gorriak, baiara honetan, erabilera ugari izan ditu. Hoietako bat izan da tearen erabilera. Izan ere, pinu gorriak duen erretxina oso ongi pizten da suarekin. Eta zonalde honetako etxeko suak pizteko oso baliagarria izan zen. Era berean, badugu espezie honi oso loturiko Lepidoptero espezie bat, Graelsia isabelae deiturikoa. Pinudietan ibiltzen den gaueko tximeleta dugu hau. Benetan polita dena, askoren ustetan Europako tximeletarik politena, tonu berde metalizatu batzuez jantzen da, eta apiriletik hasi eta uztailera arte ikus daiteke hemendi hauetan, behintzat sorterik badugu. Tximeleta honen arra, pinuaren azikulez elikatzen da, izan ere, pinuek ez dute ostorik, pinuek azikulak dituzte. Azkenik ere, pinuen adina jakiteko, nolabaiteko indikadore bat, korapiloen zenbaketa litzateke, izan ere, urtero, adar berri batzuk sortzen dituzte, udaberri guztietan, eta hauek kontatuz, nolabait jakin dezakegu zein den pinu bakoitzaren adina gutxi gora bera behintzat. Azken aldian, bai prentsan, bai Erronkariko bizilagun gehienen ahotan egon den gure basabizitzaren animali ikoniko bat, hartza dugu. Hartza, bai Santa Barbaran, bai Erronkariko baiaran orokorrean, presentzia oso esporadikoa duen ugaztun handi bat dugu. Hartza, eza pelikuletan saltzen diguten halako tona erdiko animali atzarra, zeina nolabait gizakien atzetik izaka ibiltzen den. Hartza, ez da gure txikitxoenek dituzten panpina ponposoien antzekoa ere. Hartza, besterik gabe gure basabizitzaren beste animalietako bat da. Eta tamalez, naiz eta honen presentzia oso urria izan, oihartzun handikoa izan dena. Bien bitartean, naiz eta hartza galzori oso larrian egon dira isilpean beste espezie batzuk Erronkari inguruan, basoiarra edo epertzuri adibidez, zeinak isilpean galduz joan egin diren. Inorren, ez prentsaren, ez biztanleriaren ahotan egon gabe alegia. Gaurkoan Arantxa Garmendia Glariarekin gaude, bera Erronkariko biztanlea da, fisioterapia ikasi zuen, baina orain hartzailanetan ibiltzen da hemen inguruan. Kaixo, Arantxa? Kaixo. Zer moduz? Ongi, eta zu? Ondo. Da. Bueno, konta iguzu non gaude gaurkoan? Gaurkoan Erronkari herrian gaude, Nafarroako ekialdean kokatutako baiaran dago, eta, Erronkariko ibarra du izena, eta Erronkarik ematen dio bere izena, ez? Zazpi herrik osatzen dute, baiara, eta badugu iparraldean hori Frantziarekin muga, eta gero badugu Zaraitzu, eta Antsoia dela Aragoi. Eta nahi dituzu aipatu Erronkariko herri guztiak? Bai, goitikan hasita, badugu Uztarrotze, Isaba, Urzenki, Erronkari, Garde, Bidankotze eta Burgi.
Eta hemen Erronkarin zenbat biztanle zarete? Ba, bueno, galdera ona, ze aste tartez jende oso gutxi dago, eta neguan batez ere oso gutxi. Egun bat biztanle, gutxi gora bera. Eta gero udan eta asteburuetan ba, gehiago. 200 inguru edo, bai. Eta jendea zertara etortzen da, hori udan, asteburutan? Ba, normalean mendira. Bai, neguan eskiatzera etortzen dira, eta udan ba, mendia egitera. Eta, bueno, turista pila badago, eta, bueno, hemengo jende gehienak ba, turismoan lan egiten du, eta, bueno, eta zerbitzuetan ere bai. Bai. Ze zerbitzu mota dituzue? Ba, hemen herrian baditugu 3 taberna, badugu medikua, farmazia, 2 denda txiki, okindegia, eta, bueno, eta Erronkari badu Baiarako eskola. Ah, bale. Bai. Eta orduan herritarrek zertan egiten dute lan? Ba, hori, ba, esan dizkizudan zerbitzutan, eta, bueno, eta leheno, batez ere lehenengo sektorean lan egiten zuten lan, baina orain ja ez hainbeste. Ez hainbeste. Ez. Hemen herrian badaude 2 abeltzain, bueno, 3, eta baino leheno gehiago ziren, bai. Eta, bueno, Arantxa, zu oso gaztea zara, baina azkeneko urte hauetan, azkeneko 10 urte hauetan, aldaketarik nabari izan duzu herrian adibidez populazioari dagokionez edo? Bueno, azkenean, bueno, gaztea naiz eta beti bizi izan dut horrela, ez? Baina nabaritu dudala, ba hori, ba gazte gutxi garela, eta ba nik nabaritu dudana da, ba aste tartez oso gutxi ginela, eta gero asteburutan ba ja mundu guztia etortzen zela, ez? Eta udan ja, pues, jende pila bat elkartzen ginen. Eta hori bai nabaritzen dela eta ikusten da, bai, horrela dela. Eta zure inguruko gazteek zer erabakitzen dute? Hemen herrian geratzea bizitzera edo kanpora joaten dira? Bai, ba, kontua da gu ja 16 urterekin Iruñera joan behar garela ikastera. Hemen ez dugulako batxiller egiteko aukerarik. Orduan ba, Iruñera joaten gara eta bertan ba, ja, ikasketak hasten ditugu eta ez ditugu aurkitzen ba, gure ikasketea, bueno, guk ikasitakoa herrian, ez? Orduan, ba, gertatzen dena da gazteriak ba, hirietan bizi direla, eta gero asteburutan ba, beti etortzen direla. Orduan ba, denetarik dago. Baude gazte asko Iruñan bizi direla eta beste batzuk ba, herrira etortzen direnak. Bai. Eta zure ustez, herri txiki batek zer behar du bizirauteko? Ba, jendea. Bai, azken finean ba, hori, gazte jendea ba, postu egitea herrian bizitzea eta hori, ez? Ba, azkenean jendea behar da. Eta nola lortzen da hori zure ustez? Ba, nik uste dut ba, gogoekin eta lan egiten. Eta pues, herriak ematen dizkizun gauza onak, ba, hori, ba, pues ez dakit, herriak ematen dizuna ba, horregatik ba, lan egitea, eta azkenean ba, alde batera utzi behar ditzu beste gauza batzuk. Eta orduan, pues, danak dauka bere alde ona eta txarra. Bai. Bueno. Eta orain gaiaz pixkat aldatuko dugu, Arantxa. Herritarrek ze harreman mota daukazue hemengo naturarekin, adibidez Ibarreko naturarekin? Ba, azkenean, harreman oso gertua, ez? Naturan bizi gara eta askok naturatik bizi gara ere bai, ez? Azkenean, ba, gure, bueno, nire kasuan adibidez, mendian pasatzen ditugu ordu asko, ez? Orduan, bada, zure bizitzeko modua eta hori. Eta aipatuko dizkiguzu hemen inguruko mendi edo garrantzitsuenak, edo handienak, edo naturgune esanguratsuenak, aipatuko dizkiguzu izenak? Bai, ba, Erronkarin hemen herrian bertan badugu Santa Barbara, eta gero badugu ere Punta Barrena, hola txontxor handienak. Baina gero ba, ingurunean badugu Bargible, Mendibeltza, San Juan, Nabarsato ere badugu, eta, bueno, gero gorago ere badugu Belagua, baina hori ja Isabakoa da, baina hori, aipatu ditudanak dira hemen herri ondokoak. Eta esan duzu, azken fina herritarrik baukazula harreman estua ez, naturarekin, eta nola zaintzen duzu, zeo zer bereztrik egiten duzu, ez dakit auzolanak edo... Bai, ba, adibidez, hemen herrian auzolan pila bat egiten ditugu eta jendeak lan egiten du, hori errespetatzen du, eta mendia zaintzen dugu,
ez dakit, garbitzen, batez ere, urte batetik bestera mendia aldatzen da eta zaindu behar da eta hor egon behar da, bai. Bai. Eta adibidez, COVID-19aren pandemiarekin, hemen herrian eta naturgunetan ere bai, aldaketarik somatu duzu, jende gehiago etortzen dela, edo beldurra dagoela eta jende gutxiago dagoela? Egia esan Erronkarira jende pila bat etortzen zen lehendikan, baina orain COVID-a dela eta jende gehiago dator, eta nabaritzen da, eta mendira batez ere. Bai. Igual badirudi ez, COVID-aren kuarentenarengatik edo ez dakit, itxaldiarengatik, jendeak igual baukala naturarekin kontaktuan egoteko grin hori ez? Bai, eta igual konturatu direla naturak ematen dizuen onura, ez? Eta bai, egia da, jende pila bat dator eta nabaritzen da, ez? Mendian inoiz ikusi ez duzun jendea ikusten duzela. Bai. Eta, Arantxa, gaiaz pixkat aldatuz berriro ere, zein da euskararen presentzia hemen herrian eta Baieran orokorrean? Erronkarin leheno geneukan gure euskalkia, baina desagertu egin zen eta orain gutxinaka berreskuratzen ari gara. Eta, hemen badugu eskola eta badugu euskaraz ikasteko aukera eta gero nik uste baita ere dela segun ze familiatan zauden, ez? Badaude familia batzuek euskaraz egite dutela eta beste batzuek ez. Eta gero, adibidez, gaztek geroz eta gehiago egiten dute. Gure kuadrian geroz eta jende gehiago euskaraz egiten du. Orduan kalean hasi da gehiago entzuten euskara eta? Bai, nik uste baiet. Eta, zuk aipatu duzu, saiatzen ari zaretela Erronkariko euskalkia berreskuratzen, nola? Azkenean berreskuratu ez, hitz pila bat mantendu egin dira. Orduan, guk baditugu berez hitz batzuk, Erronkariko euskaraz direnak, eta saiatzen gara pixkat hori mantentzen, ez? Adibidez, Sabaiau edo lako hitzak esaten ditu, barneratuta ditugu. Oso ondo. Arantxa, eta erakutsiko dugu zurain pixkat herria? Guazen. Bale, guazen. Venga, ba. Bale. Lehen esan bezala, lepoa alde batera utzi eta itoa jarraituz beste bidetxo bat hartu dugu. Orain, bidea alde batean utzi eta pistara gerturatu gara. Orain, Erronkari lehen eskuineko bidetik igo dugu eta orain ezkerreko aldean utziko dugu. Pista jarraitu, herrira helduko gara. Erronkari herrira heldu gara. Gaur, Santa Barbara mendia igo dugu, 1464 metro dituen mendia. Lehen esan bezala, Erronkaritik abiatu gara eta Elizaran dagoen eskuineko bidea hartu dugu. Lehenengo kilometroak oso gogorrak dira, oso malda gogorrak daude, beraz gogoratu ura herrian hartu behar dela. Hortik, lepo batera heldu gara, eta larreen artean, ingurua eta paraje guztiak ikusteko aukera izan dugu. Bistak izugarrizkoak dira. Zaraitzuko baiara, Erronkariko baiara, Pirineoak eta Elomendia edo Izaga ikusteko aukera izan dugu. Behin Santa Barbaran, kriston eguraldia zegoen eta bertan amaiketako hartzeko aukera izan dugu. Bueltako bidea, lepo berdinera heldu eta eskuineko bidea jarraitu dugu. Hauek ere, itoen bitartez edo bidez daude markatutak. Behin,
bidea utzita pista batera heldu gara, eta pista jarraituz herrira Erronkarira heldu gara. Esan bezala, oso bide lasaia eta erreza da. Hasierako mala gogorra da, 700 metroko desnibela baitago, baina poliki-polik eta apurka egin daiteke ibilbidea da. Orain, ona heldu gara Erronkarira eta Pirinotako sorta izena duen garagardoa hartu dugu. Besterik gabe, hurrengoan ikusiko dugu elkar. Erronkariko zeruetan barna aurki dezakegun beste animali garrantzitsuenetariko bat ugatza dugu. Ugatza, hezurrez elikatzen den hegazti bakarra dugu munduan, eta gure sarraskilaleen artean handiena da. Nolabait, hegaletik hegalera, ia 3 metroko luzera ere izan dezakelarik, pentsa zein handia den. Ugatza, duela 30 urte, Pirinioetatik desagertzeko arrisku oso larrian egon zen. Edo nola ere, badirudi, gaur egun, hauen populazioak gora egiten ari duela. Eta Nafarroako lurralde osoan barna, edo behintzat lurralde menditarrean barna, edatzen ari dela gutxinaka. Nafarroan, gutxi gora bera, 10 bat bikote aurkitzen alditugu. 20 zentimetroko hezurrak jateko gai da, mokadu bakar batean. Beraz, altzairuzko urdai bat erakusten du nolabait azido askorekin, hezur horiek nolabait digeritzeko gai delarik. Batzuetan ere, hezur horiek oso handiak direnean, altxatu, airean zehar altxatu, eta hezur horiek bota egiten ditu puskatzeko. Eta Santa Barbara inguruetan, halako gune bat dugu, non ugatzak askotan, arrokaditxo txiki batean, hezurrak bota eta irentsi egiten dituen. Zorte apur batekin, mendi hauetan ugatza ikusteko aukera paregabea izanen dugu. Santa Barbarako mendizerran erortzen diren urek, ezka eta pintze ugalteetan amaitzen dute. Ugalte edo ibai hauek, aintzina, Almadia jaitshiera anitzen lekuko izan ziren. Gaur egun, erabat galdurik daudenak. Nolabait, aintzinako bizimodu horren lekuko izan ziren. Hemen Erronkarin batez ere, abeltzantzan eta egurgintzan zentratu zena. Gaur egun berriz, badirudi, Baiarau turismoari apur bat ireki egin zaiola eta bertan aurkitzen alduela nolabaiteko sostengu ekonomiko txiki bat. Beraz, gure partez, hau izan da guztia. Eskerrik anitz zuen arretagatik eta hurrengo atalean ikusiko dugu elkar. Agur! Abiatuko gara, Arantxa? Bai, guazen. Bai. Eta, ikusten da, herria oso txukun mantentzen dela, eta eraikin guztiak oso antzekoak direla estetikoki. Bai. Nola, azaldu gozu pixkat, nola zeintzen zuen herria edo estetikaren. Hemen ikusten duzu bezala etxeak nahiko handiak dira, ez? Bizi ziren familia guztia etxe berean, eta jende pila bat zegoen, ez, etxeetan. Eta orain berriz, familia txikiagoak garenez, ez? Igual, pisuetan bizi gara, eta hori. Bai, eta etxeak zer dira, ez zaharrak gero ondoren berritu direnak, edo mantentzen dira betikoak, edo egin dira berriak? Gehiengoak zaharrak dira, eta gero egin dira berrikuntzak, ez? Azkenean etxe hauek behar dute lanketa bat eta zaintzea bestela galtzen dira, hori da mantentzea, ez? Eta hori ikusten dituzuen bezala, nahiko antzekoak dira denak. Bai, oso politago herria. Eta noiz dira Erronkariko jaiak? Guztuan. Bai? Bai, 14ean, hori Erronkariko festak, eta jende pila bat elkartzen da. Bai, izaten dira aste bete,
eta hori. Eta ze giro mota dago hemen herrian eta jaietan zer egiten duzu herritarrek? Ba, jaiak nahiko herrikoiak dira eta denon artean prestatzen ditugu, Orduan, izan ditugu kontzertuak, aurrentzako gauzak, helduentzako ere bai, heldu pilo bat daude, eta hori. Gero herrikoentzat badaude beste egun garrantzitsu batzuk, ez? Bai, zeintzuk? Adibidez, ospatzen dugu San Esteban eguna, dela neguan, eta hori, bada herrientzako egun garrantzitsua, bai. Eta herritarren artean zer eman mota daukazu, adibidez, belaunaldi ezberdinetakoak elkartzen zarete? Neguan batez ere jende gutxiago dagoela, bai, eta nabaritzen da, ez? Egoten altzarela, mona batekin edo hor batekin berdin dio. Gero udan egia da, jende gehiago datorrela ez, eta azkenean zura dinekoekin moldatzen zarela, bai. Claro. Eta Erronkariko beste herriekin? Guk adibidez eskolan beste herrietako jendearekin elkartzen gara, ez? Orduan, egia da horrek asko batzen gaituela. Bai. Eta azken finean, festetan eta beti ezagutzen duzu zure adineko jendea eta badugu harremana. Bai, eta mugitzen zarete ez herrietatik. Bai. Oso ondo. Bai. Eta orain Arantxa, imaginatu etortzen zaizula lagun bat bisitan, kanpotarra. Bai. Zekintza motak egingo zituzke berarekin bai herrian eta bai inguruetan edo mendian ere bai zer egingo zenuke? Etorriko balitz norbait, eramango nuke mendira, ez? Egun pasa. Ze mendira? Hemen Erronkaritik aterata badugu Santa Barbara, joan gintezke Santa Barbara, eta gero eguraldi hona egiten baldin badu, bainu bat hartzera joan, ez? Eta gero herritik bueltatxo bat ematera, eta gero gauean baditugu hemen izarrak ikusteko zeru oso ona. Bai? Bai. Eta prestatzen dituzte baita ere ateraldiak eta hola. Jo, ze polita orduan merezi du ez, hona etortzea. Bai. Bueno, hori izan da Arantxa, eskerrik asko, kontatzen duzu guztiarengatik eta, etorriko gara noiz berriro ere. Hori da, hori badakizue bidea. Hori da, aio. Agur! Saioan zehar ikusi ahal izan duzuen bezala, Erronkari eta Bestibarreko herriak bezala, hau ere bai oso xarmangarria da, eraikinak oso bereziak dira, denak harrizkoak estetika berdina jarraituta, eta guk herriko erdigunetik amaiera emango diogu gaurko saioari, eta zuek hona etortzen bazarete bisitan ikusi ahalko duzue herria ze polita den. Hurrengoan ikusiko dugu elkar berriro ere eta ondo izan. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.